Gaueko 11:26, pronostikoak bete, Zabalak eta Martijak 22 eta 20 irabazi diete Peñari eta Imazi seguran jokatutako binakako txapelketa nagusiko final laurdenetako ligaxkako 14. jardunaldiko lehen norgehiagokan gogora ezagun Jonander Peñak Iñaki Artola ordezkatu duela gaurkoan beste jardunaldi batez eta aurreko jardunaldian Peñak eta Imazek gain zuzen ere Tafaian irabazi egin zietela Peio Etxeberria eta Rezustari eta Zabalak eta Martija berriz galdu egin zuten liderren aurka Laso eta Albisuren aurka hala ere oso bestelako egoeretan iritsi dira gaurko norgehiagoka honetara bi bikoteak, batetik Artola Imaz bikote titularra jada aukerarik gabe zen gaurko partida hasi aurretik ere eta Zabalak eta Martijak berriz playoffetako postu honenak 3. edo 4. postu horiek azkenerako baieztatu da 3. izango direla, bermatuak zituzten gaurko partida hasi aurretik ere horrek noski ikuskizuna ematera eraman ditu bi aurrelariak, azken finean ez zegoen ezertxo ere jokoan, azken puntu hori eta azken puntu hori irabazteko ohorea azken finean, eta, egia da Zabala eta Martijarentzat garrantzi puntu hori bazuela gaurkoak, azken finean ostegunean jokatuko baitute Tolosan playoffetako norgehiagoka, eta honen bestez eurentzat funtsezko partida zen, gaurkoa sentsazioa zegokienez behintzat, ez hainbeste sailkapenari zegokionez, eta Peña eta Imazentzat aldiz, Ander Imazentzat logikoki txapelketa alik eta modu duinenean amaitzea zen, ez dute txapelketa txarra egin oroar, baina zenbait partidetan ez dute 22 iristerik izan, aurkariak gehiago izan dira, eta ondorioz 7. postu horretan geratu dira, naiz eta iaia azken jardunaldira arte aukerekin izan diren. Hala ere, hasieratik bai Zabala eta bai Peña sekulako erritmoan hasi dira, elkarri asko jokatzeko asmotan, azken finean aipatu dugun moduan gaur erakustaldia ematera irten dira nabarmen bai bata eta bai bestea, 6 eta 3 aurreratu dira Peña eta Imaz, baina Julen Martijaren lana aipatuko nuke gaurkoan, txapelketa osoan oso erregular aritu da, norgehiagoka batzuetan gehiago sufritu du, beste batzuetan gutxiago, egia da, kostazitzaiola apur bat hastea, aurrekoan uda ez da batere erraza izan Etxeberriko atzelariaren zatik ikeragarri sufritu du jokatzean, baina binakako txapelketa hau une oso honean harrapatu du eta alaxe erakusten du sailkapenak ere, 3. postuan geratu dira, bi bikote handiren atzetik, Laso eta Albizu eta Elordi eta Zabaletaren atzetik, beraz horrek ere zerbait esan nahi du noski, eta lehen etenaldira alde zinestuagoarekin, 12 eta 11 iritsi dira, baina horixe, aipagarria 4 pilotariek partida ederra egin dutela, segurako baratze pilotalekura hurbildu diren zaleek gozatu dute, inauteri giroan dira, seguran ere beste zenbait txokotan bezala, eta egia esan erakustaldia ematera irten dira, eta erakustaldia eman dutela, esango nuke, nik behintzat, batez ere ezker gantxoaren bidez, Peña karma hori oso ongi erabili du, egia esan, hasieran normalean ez da Jonander boleaz eta badakigu, zenbat polemika egon hori den Peñaren boleekin, baina gaurkoan nortasunarekin ikusi dut alde horretatik, Jonanderrentzat ere, sentsazioak hartzeko oso garrantzitsua zen, nik uste goi mailan jokatu duen norgehiagoka bakoitza konpromiso bat, baino gehiago izan dela txapelketa osoan zehar Peñarentzat, azken finean beti demostratu behar izan du, bai udan Mastersean eta bai orain txapelketan bietan beserien mailan jarri duen enpresak hori urte luzez lehen mailan aritu den pilotari batentzat ez da sekula erraza izaten, eta hala ere, portaera, 10 portaera eduki du norgehiagoka guztietan jarrera erakutsiz, beserie mailan ere, naiz eta bikoteak gorabehera handiak izan dituen eta zenbaitetan ez duten bikotea osatzerik ere izan labeharrez,
batzuetan Salaberri min hartuta egon delako, eta beste batzuetan Peñak lehen mailako konpromezuak eduki dituelako, baina hala ere hortxe izango dira playoffetan, eta noski Jon Anderrentzat ere norgehiagoka garrantzitsua zen gaurkoa sentsazio horiek hartzeko, eta beno, Zabala Martija bezalako bikote baten aurka maila ematen badiat, beserie mailan ere hortxe izango baituk txapela irabazteko, eta nik uste pentsamendu horrekin izango dela noski Jon Ander Peña une honetan markatu. Eta azken etenaldira, Peña eta Imaz ere iritsi dira aurretik, baina oso parean ziren gauzak, erakustaldi ematen jarraitu du Jon Anderrek, Zabalak biek abiadura ikeragarriarekin mugitu dute pilota, baina azkenerako nik uste Zabalaren eta Martijaren auspoek gehiago eutsi diotela, ondorioz freskotasun handiagoarekin iritsi dira. Imazentzat ere etzen partida erraza motivazio aldetik, eta noski orain uda arte ez du lehiatuko Ander Imazek, partida osagarriak besterik ez ditu jokatuko bere mailako pilotari batentzat, ez, bi aldiz finalean izan dena, hainbatetan finalerdietan, ez da erraza, logikoki halako egoera bat, baina kudeatzen ere jakin beharko du, Anderrek hau jada esperientzia du, eta denetik bizi izandakoa da, eta kolpea izan den arren ziurre buelta emango diola honi, eta berriro ere bere mailarik onenean, orain ere maila honean dagoela esango nuke ikusiko dugu Ander Imaz. Eta azkenerako aipatu moduan 22 eta 20 amaitu da, Artola Imaz bikotearentzat amaitu da txapelketako ibilbidea, Zabalak eta Martijak ostegunean jokatuko dute Tolosan, ikusteko dago, Altuna Ezkurdia edo Larrazabal Eskiroz izango dira, Jon Mari Ezkurrena ez dut uste jada txapelketan gehiago jokatuko duenik Larrazabal eta Eskirozek playoffak irabazten badituzte ere, Kaioaren kontuak luzerako joan ohi dira, eta benetan kolpe gogorra izango zen Jonentzat noski, eta hemendik logikoki animoak eman edizkiogu Berriozarko atzelariari. Azken finean txapelketa bikaina egin baitu, partida bikaina jokatzen ari ziren joan den astean ere Amorebi eta Etxano, baina azkenerako Kaio horrek dena zapuztu zuen, ezta. Kontua kontu, Zabalak eta Martijak 22, Peñak eta Imazek 20 seguran.